Kerman zirinduta. Gizon, bai, barkatu, torri, barkatu. Uso hori zuria da? Bai. Ba, uso hau, begira, Ostruka edo indoiarra dirudi. Begira, ze zirintxarra. Hori ez zero montaña, hori urpesketen garbi eta jazta. Bai, zer jaten dute? Hone jate natural, pentsu, ara, hartu, hilera eta lau, natural, zeba. Ba, orban hau, txikia dirudi. Baina, nik uste dut barruraino sartu dela, Ba, hori bufandakin bizketzen disimulako, Bai, zu dena konpontzen duzu, Zu diplomatikoa dirudizu. Eta hori, zer da, bakearen usoa, ala, Hau, mensajeria. Mensajeria? Mensajeri, bai. Bai, horrek mezuak bialtzen ditu. Orduan SMS-ak ere bilaliko ditu. Iruditu aditzak nork eskatzen du. Hortaz, uso honek ostruka dirudi edota zuk diplomatikoa dirudizu esango dugu. Hortaz, txartzat emango ditugu esate baterako, uso hau ostruka dirudi edota zu diplomatikoa dirudizu. Justo, begira. Mezu batzuk idatzi ditut, bidaldiko dizkidazu? Bai, bialdu gutxe. Bai, oso ondo, eskerrik asko, begira. Mezu hau, amarentzako da. Idatzi diot, iganderako karneloiak prestatzea. Ze, asko gustatzen zait. Oso, dot, handu bitzaira ama. Nire ama, algortan. Algortan, bale. Bai, torri, Algo. Amarentzako mezua. Vale. Bueno, beste mezu hau, neskarentzako pentsatu du. Vale, eta handu bitzan eskia. Oraindik ez dakit, baina nik espero dut mezuarekin topatzea. Bueno, poesia bada, Vale. Eta, aizu, zein da usoek egiten duten bidairik luzeena? Ba, hau ibiltzitu, 1000 kilometro inguru hori. 1000 kilometro ez urrutiegi, bueno, aukeran nahiago dut algortara bidaltzea. Bueno, eta mezu hau zuretzako idatzi dut. Hau da, nire telefonoa, horrela, neskaren batek erantzuten badu, bazuk niri deitu. Ados? Vale. Mezu hau amarentzat prestatu dut esaten dugu euskaraz. Era berean, mezu hori amarentzako mezua dela esango dugu. Horren bestez, gogoratu izen baten alboan erabiltzeko, norentzat kasuari ko ipintzen diogula. Amarentzako mezua. Aizu, justo. Honek zoologikoa dirudi, Zenbat uso dauzkazu? Ba, hemen gotu 60 bat otanea. Zenbat uso. Aizu, eta aspalditik dauzkazu? Ba, bizi uzitien, txikitetik beti uzu guztazite eta beti gutxet. Eta nola zizingen usoak biltzen? Ba, hola xe, lagun bat ez azkean, da gero pixkara handik kendunuzkan batzu eta hola xe, pixkara. Hau zer da, usoarentzako jana? Bai. Eta jaten ematea posible da? Ba, bai, eman. Bai, ze ondo. A ber, hartu polita, hau zuretzat da. Ai, ama. Uso hauek oso serioak dirudite, Aizu, eta beti itzultzen dira etxera? Hau, bai. Ai. Ba, bestea fallatzen. Ba, orduan, Mikel Pablo baino formalagoak dira. Ze, Mikel Pablo hori askotan aztu egiten zaio etxera itzultzea. Bueno, batez ere gauetan. Mikel Pablok usoa ez, baina ontsa dirudi. Azpeitiko usategian izan da gaur Kerman eta ikasi du iruditu aditzak nork kasuan deklinatutako subjektua eskatzen duela. Beraz, uso honek ostruka dirudi esango dugu eta ez uso hau ostruka dirudi edo zuk diplomatikoa dirudizu eta ez zu diplomatikoa dirudizu. Ados? Horrez gain, norentzat eta norentzako noiz erabili ere ikusi dugu. Bueno, izen aurretik dijoanean, norentzat erabiliko dugu. Eskutitza hau amarentzat da. Baina, izen hori atzetik jartzen dugunean, amarentzako eskutitza esango dugu. Eta nik zuentzako aholkua daukat. Betikoa, honekin edo arekin, baina egin.